Ba, hau hasi zen 2018. Eta, bueno, ni orduan jaba Bartzelonatik iritsita, eta bere garaia ba, Mons eta Klaudiakin bai hitzen genula, ba, bueno, ondo egongo litzakela proiektu bat elkarrekin itea, oso ondo moldatze ginen. Eta, ba, garai hortan, izan nun aukera pertsona bat ezagutzeko oso gertutik, zana, ba, sozialki oso arrakastatxua, ba, ikuste zenun perfil arrakastatxua zala, ez? Baina gero, gehiago ezagutu nunen, konturatu nintzen oso pentsatzeko modu beltza edo iluna zeukala, ez? Perturbatua. Eta, bueno, gero harremanetan de bai, zeuzkala gauza batzuk oso arrarok, eta esaten, pertsona honek igual, bisitatuko balu psikologo bat, igual diagnostiko bat eukiko luke. Eta gero era beren, nire gertuko bate ere bai, bazeraman bolada banaiko gora beratxu, baina diagnostikatu zioten eskizofrenia. Eta gogoratzet, gogoain balitezela, nola pertsona hori desagertu intzan. Eta ordu arte zan, neska bat eskolan nota bikaina, lagunakin, parrandan, ditezun guztia ondo ditezun, da bueno. Eta bakartuta galditu zen, eta beste pertsona hau, era bere nahiko beltza zana, ikusten nun jendarten, oso ondo onartua zeola, eta diagnostikoa indioten momentutikan, ze gertatu hemen. Eta beste pertsona hau, igual ez dalako jun, ez? Ez dalako jun espezialista baten gana, bestela igual diagnostiko bat duk izango lukeo. Horraz izan, ez? Bueno, a ber, zer da eroa izatea? Zer da normaltasuna? Piskat horrekin hasi, Klaudia eta Monsekin hitzen genuen, da, bueno, hasi ginen gai horren ingurun arakatzen, ez? Bibliografia aldetik, batipat gu gure arten, ez? Asko hitz egiten, zalantzan jartzen batez ere, zertan normala izatea, zeetan, nik askotan esaten nun, mundu normal baten bizi algea.